Edurne azkarateren harrika da. Agertu nahi zai gaina. Zerde magia egiten jakitea. Eh? Jo, eh, eski. Oi, que... eh, pues, mi jasker, zemo zaudete. Ondo, ondo, ondo. Ondo so, da, da, ez? Bai ez da, oso salau. Jaja <laughs> bueno, <coughs> eh, albisteak. AP bat, AP sortzi eta ape irurogeita sortzi oraindik ez dituzte liberatu. Hau <laughs> <laughs> beti ingonzu. <laughs> beti. <Bale. laughs> Nego honetan, batzuetan, izugarrizko hotza, besteetan epel egiten du, eta euride ere egiten ari da batzuetan. Bale, bale. Bale. Aste honetan, Daniele Sarriugarte eta Miren Nairro Baizaren Popera Afterra Utopia ikuskizuna lan egiteagatik galdu nuen, eta oraindik haserrenago aserrenago. Joan, bazkaitezkete, ba. Joan. Nei, ni joan nintzen lehenen uste dut eta supergoi. Batera joan, nei, batera joan ginen. Gine, eta oso eta aserreago nago orduan. Bele. <laughs> Bayonaren La Sociedad de la Nieve pelikula ikusi nuenetik ez naiz errekuperatu eta hori ja duela bi aste izan zan. Ondo dago? Ostia. Bayona. MM <laughs> wow. e, Martxoaren amaseian arabako bertxolari txapelketaren finala da, gazte izen, etorri principalera. Eta etorri parada du? Ez daki gu horrein dik. Ha, hau ez da bertxo iburuzko podcast bat, barkatu. <laughs> <tos fust lassẩ nature> vale? <Dieseiram> Eta aizea arana ehatxeko pertsona guapena eh, da. Eta aizaten. Hori da Hau ere... Baina, bueno, hape sortziaren. Zarrak berri. Hore da. Birtzikle pena. Berrera bilpena. Bale. Osun no, no, da, zerrenda. Bai, hau edira al albizteak. Egun batain kontatu behar dugu bonboiaren anekdota. Ok. Nik ez ekit hori. Zin da hori, kontatu gaur ez. <laughs> Aizak jatatxe bateko kamarera... <laughs> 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 urrengoa, ah, urrengoa. Bale, beste batean, beste batean. Kontatuko <laughs> dugu beto, erabakiko dugu nola kontatu. Bale, bale. Bueno, banoa, maskara. Ba maskara. Norbaitek, beste norbaiten edo zerbaiten itxura hartzeko, edo inork ezagutu ez dezan jartzen duena. Maskara, maska, maska, mastikatu, mas, gehiago, mama, bularra, mama, ama, maskara, maskara, kaka, zirina, gorotza, maskara da. Maskara da, zuberoako, dantza eta kanta ikuskizuna. Inauterietan, kale eskale, joanez, jokatzen dena urtarriak hogeita zortzi epeize, otxaiak iru maule lestarre, otxaiak amaika iruri, dantzan puntu eus atarian arabera ezakit hauek tatsatuta zuden beraz ezakit egingo diren, baino ala ere otxaiak amazazpi gamere ziga, otxaiak hogeita lau muskildi, otxaiak bi donaizti, martxuak, martxuak bi. ostia, martxoak bi donaizti, martxoak amar ligi aterei. Martxoak amazazpi <laughs> idauze, martxoak... Idauze mendinez agotu ginen gu. Martxoak e, hogeita iru aloze, martxoak hogeita maika barkose, apirillak zazpi larraine, apirillak amalau urdinar be, apirillak hogeita bat lakarri altzai, apirillak hogeita zazpi pagola. Ikusi egon arria. Kriston <laughs> bira, ez esan ezin zaretenik joan. Ja, egia ja, da, eh? Asko egiten dituzte. Bai, eta... Pagolako, pagola inguruko gaztiak dia denak. Pagola herri txiki txikia da. Mm Hau -hmm. pa pagola. Hau pa. Mi? Bai. Dena, esan ditu angustia dago claro. mm -hmm. e ez zuberan. Bara, maitea barkatu Claro. Esan dut definizioan euskaltzen dian sartu nahiz gaur goizan. <laughs> Venga, ba, <noa. risa> Baina maskara... Gaur goizean dela zema <laughs> lehen podcast arratxaldetan grabatzen zen, ni asko zobean naiz arratxaldetan, da goizetan ez nagoa da. duzu, duzu. Gaizki, goizetan gaizki. Ni natzen naiz arratxaldeko zortzitati gaurre. Ondo. Oh, ah, bale, bale. Ondo, Orduan podcasta, bagizu, gauetan igual. Etze gustatuko argiako eh, Ez. Ja, bueno. <laughs> Ilu negi <dao>. <laughs> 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 Hordea sta. Ua, ubasfustari, chaval. Benga banoa. Baina, maskara eta maskara. Maskara aska aberei edaten edo jaten emateko kutsa moduko ontzia, aska. Aska ere da liberatu. Frantziako mask singerren zuen itziar itzun hori boikotarena fuerte egia da. Maskara, ara, ara, kara bai kara, garestia aurpegia. Maskara, ska, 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 maskara aska, Askar, askara eta ra. Jainko, egipzia. jainko, egipziarra. Ra, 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 ra. E Eguzki esan nahi duena, por zerto. Hau dena esan ostean. <laughs> e, oso hona zure sekzioa berriako itz gurutatuetarako. Zer <laughs> dena esan ostean? Norbaiti lana aurreratu diot. A ber, hau guztia esan ostean, hau <laughs> zen nire intro. Ah, bale, ah, bale, orain esiko zara guztak esaten. Orain esango <laughs> vale. gauza bat. Bale. Gauza eta azaldu, Bale maskara eta altera egoi buruzko nire azken aurkikuntza. Eldua izateari buruz hitz egingo dut oraingoan. Ez dut oianak neko lukan bezala, pues alter edo pertsonaia hori joan etorriko e, behimeineko pertsonai buruz egingo lehen ja itzegin duzu ere nahikoa, e, polizi izateari buruz eta hori. Beste zerbaiti buruz. Eldu izateari buruz. Kontua da, nik txikitan pentsatzen nuela, denbora eta bizitza zirela jarraian mozketarik gabe. Kontinuun bat zela. Baina gero ikasi nuen ez ez. Osea, bai, baina ez. Osea, bai, baina. Hmm? Dirudienez, gizarte honetan, bizitzako faseak oso banatuta daude, definituta. Bai. Labur pena. Lehenengo zara, aur oso txikia. plan, bebe. Oinez egin arte. Gero zara, aurra, arrunta, umea. Gero, eh, jartzen zara, bizkat prepuber, hori pizkat lausoa da. Gero, nerabe zara, Gero, gazte zara, hau da, pa, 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 ez da konturatzen. Eh? Oso azkardua, hori da. Gazte Tokio hori ere nahiko lausua da, e, orain dik zintzilarik ez dakite dutea doztuz. Gazte <laughs> izan da de, <laughs> den Gazte txartelekoek bai, okay, erabaki dute. Bai, baina. Bai, <laughs> Ma, Gazte txartelekoek momentu daten mugikoek bestean, bai. zineman amasei urtetik aurrera ia ez. Osa, Olako hauzak. Bai. bai, bai, bueno. Ikasle bazara gehiago irauten duzu gazte izaten. Gazte da gauza bat, hola, bai. lausoagoa dena. Bai. Eta gero dator heldua izatea, heldu aroa, zan ez Eta gero ja daude zaharra izatea, horrek dituela bi azpi fase dela zaharraktiboa egite duzula pilates, gitarra klasetara puntatzen zara dugu <laughs> bat alokatzen duzu zuberoan edo pikos de Europan e, uda pasatzeko, eta gero dago zar-zarra non agian zaintzagiago behar duzu, egunerokoa kaso eta bueno, beste fase bat, ez? Baina, e fase guzti zabalena eta hundiena da, elduaroa. Bai. Urte asko. Denbora eta ez dauzka, aspifaseak. Faze, ez dauzka. Hor da, kien pueda. Da, super zabala, urte pila bat pasatuko dituzua. Bai, Amarka da ka deitzen zaie krisiak eta hola, baina ez da ere. Bai, agian bai, Osa, agian ez. Da, es. bai, Merro각o bai, Ogoita marrekin ja, azten dia batzuk edo. Ja, yeah, krisia bai, iburuz bai. Zuk pasa bai. dituzu? Ez. Ba, ikusten. Ez, <tis2> ez dut, pasa, gainera... Piritxeko <tis2> e... gaita gozturta euskara. Ikusiko e... zu, ikusiko zu. Guk, guk adina erabakite dugu. Porrotxi galdetzen bai gaur zen bat Ah. Eta <laughs> bihar, eta bihar, eta ah. Eta etzi, ah. Oh. Eta orduan, claro. ba, guk auke dati ditu gurtiak. Ez es que igual horrela obeto, obeto golitzateke gizartea baina. Azko dauk ikasteko zuekin. Bai, bai. Benga, banoa. Gaur, elduaro zentratuko naiz, delako mondongo zabalena, da mobi da bat. Bale. E, honetan, dagoen jendeari begiratu eskero, Jende honek badaki bere mobidak gestionatzen, argi dauka zer nahi duen eta nola lortu, mm -hmm. zein den beraien bidea, helburuak ezartzen, ikasi dute, autokontrol gaitasuna dute, bizitzan egoteko modu bat da heldu izatea. Badakite bilera garrantzitsuak egiten, ezetz esaten, diruari buruzko elkarrizketak edukitzen. Finean, badakite zein den beraien tokia munduan. Eta hori ez da gutxi. Momentu batean heldu bilakatzen zara regla bezala da. Ez du abisatzen. Eldu zara eta punto. Nik nabaritu nuen. Bai. Egun batean zan nuen, mierda. Mierda. Joder. E, haukat gaitasunik hemen egoteko. Zeren, heldutasuna e, zait, Igo zait. Bai, eta eta ez daukat koparik, osea, gehien ez daukat taberna batean hartutako komuneko papera, baino ja kuleroa behin zikindu dudala. Osea, yeah. so, gaizki, yeah. erramienta gabe. Eta hasi nintzen, elkarrizketak eukitzen, garrantzitsuak eta diruari buruzko elkarrizketak eukitzen, eta eta hori guztia, ez? Orduan, erabaki nuen, bitartean, erabaki arte zere egingo nuen, kamuflatzea. A ber, Ber, arruntasuna, nola. normalidadea, performatu. Aurrera, show must go ikusiko dago, ber, nola moldatzen gehan hemen. Hasi nintzen performatzen, eta e, lehen aipatu duan guzti hori, ez? Eta e, eldutasuna, ikusi nuen, zer lapizka bat, pues egotea, ez? Saber estar moduko hori. Mm. Behin terrenoa apizka bat ezagututa, kontoratu nintzen, aizu, jende guztiak barrutik arpegi hau zeukala. <laughs> <laughs> eta kanpotik beste hau. <laughs> ez da deskribatu, ikusi egin behar duzu, markatu. markatu. Bai, bai, e, bai, ba, sartu zaitezte gure da, sareetan. Dak, motxean gaizki eta ondo. Baina, <laughs> harpegi bat... Bai. Da, eh, gaizki poker bai face nola. eta irriñoa. Osea, ideiarik ez? Bai, bai. Bale. A ber, galtzen naizela. E, bale, berdin du, jende guztia dauka barrutik aurpegi hori, berdin du izatea azindako funtzionarioa, seme alabak eduki, bizu bat erosi, e, arrera zaharre batean militatu, egunkariren batean iritzi artikuluak idatzi, berdin du. Jendea doa bizitzatik zere egiten ari den jakingo balu bezala, baina berez mundu guztiaren barruko aurpegia da, hau. Bale? Estiker bat adengo ez Hemen denok ari gara performatzen heldu izatea. Berez, heldu izatea gezurra da, ez da existitzen gurasoak dira. De hecho, zure gurasoek egin dute guraso izaten jakingo balute bezela. Jendea da, emeretzi urte zituenean bezelakoa, baina heldu azarenean ezin zaizu nabaritu. Punto. Hori da premisa, ez dago besterik. Hori da, jolasaren arau bakarra, ezin zaizu nabaritu. Baina barrutik mundu guztia... Hori da kidanetik, askoz lasaiago bizi naiz. Total. Nire buruari edozein tokitan egoteko zilegitasuna ematen diot. Ze. <laughs> <laughs> Parekoak ere ez dakielako zertan dabilen, baina egiten du komoke ke bai eta orduan nik ere bai. <laughs> Hau da nire gaurko ausnarketa. Egunerokoan zure inguruan ikusten duzun pertsona ororen aurpegi arruntena da daukaten maskara onena. Osona. Sí, ¿eh? Qué guay. Bueno?